El mercado, supuesto mercado. Pero decís que la antigua ciudad podía llegar hasta no sé dónde, ¿no? Hasta allá abajo mínimo. Sí. Mila esker txalapartariei. Jesus Elortza eta Iñigo Urrutia dira. Bai. Hezurretaraino sartzen den txalapartaren soinuarekin eman nahi izan diogu hasiera gaurko ekitaldiari. Eta bisita gidatuaren aurretik omenaldi xume bat egin nahi diegu joan zaizkigunei. Iruña Beleiako auzi latz honetan ekarpenak egin zituztenei. Borroka honetan lagundu zutenei. Kartelean ikusi duzuenez, 7 dira. Lehenik utzi gintuena Enrique Kenner izan zen, 2008an. Euskaltzaina eta unibertsitate publikoko irakaslea. Euskarazko grafitoen aurkezpenean mahaian egon zen eta poz eta emozio handiz aurkeztu zituen. Eta heriotzara arte grafitoen benetakotasuna defenditu zuen sutsu, tinko, aurre eginez jasan behar izan zituen presio itxusiei. Jose Luis Alvarez Enparantza Txillardegi 2012an hil zen. Oso inportanteak izan ziren bidali zizkigun gutunak. Besteak beste, zera esaten zigun. Hori guztia ikusita, zalantzarik ez diat. Grafito horiek benetakoak dituk. Eta hor somatzen den euskara, euskalki arkaiko bat duk. Gorrotxategi eta Lakarra, hau batez ere, oker zeudek. Emilio Ilarregi Santanderren jaioa zen eta 2018an hil zen. Arkeologoa, txostena idatzi zuen lurmenen praxi arkeologikoa zuzena izan zela defendatuz. Eta hitzaldia ere eman zuen Gasteizen Lurmenen alde agertzea profesionalki oso arriskutsua zen garai batean. Iñaki Aldekoak 2021an utzi gintuen. Ingeniari kimikoa eta politikaria. Biltzarkidea grafitoen auzia pil-pilean egon zen garaian. Froga fisiko-kimikoak exijitu zizkion bere talde politikoak Arabako Foru Aldundiari. Eta haren jauregiaren aurrean lurmenen alde astero egiten ziren agerraldietan parte hartu zuen sarri. Jo akuso izenburuko artikulu gogoangarri bat argitaratu zuen prentsan. Jose Ignacio Vegas Aranburu, arabar arkeologo beteranoa, 2024an zendu zen. Oso gutxi izan ziren Eliseo eta Idoiaren alde agertu ziren arkeologoak, eta horietako bat Jose Ignacio. Izen handiko arkeologoa Araban, haren babesa oso inportantea izan zen guztiontzat. Berak grabatu zituen Núñezek eskaladoraz 2010ean egin zuen sarraskiaren irudiak. Ezagutzen dituzue hor behian, <clears throat> badago bideo famatu bat interneten. Uste dut gehienak ikusiko zenutela. Gontzal Fontaneda 2024an hil zen. Irakasle, euskaltzale eta ekintzaile gasteiztarra. Ezagutu genuenok bere apaltasuna eta eskuzabaltasuna izango dugu gogoan. Asko lagundu zuen Eliseo eta Idoia babesten eta auzia ezagutarazten Babazorro izeneko blogaren bitartez. Jose Antonio Villar 2026an zendu zen. Aurten. Soinu teknikaria eta musikaria. Ez Dok 13 mugimendu mitikoaren sorreran egon zen. Iruña Beleiako auzira gogo handiz hurbildu zen azken urteetan, eta modu askotara lagundu zuen. Tartean, artikuluak idatziz euskal prentsan. Eta azkenik, Eliseo Gil eta Idoia Filloy ere omenduko ditugu aztarnategiaren zuzendariak garai hartan. Horiek ez zaizkigu joan, gure artean ditugu zorionez, 20 urte penagarri duintasun handiz jasan ondoren. Eurek bakarrik dakite zenbat sufritu duten. Mila esker egiaren banderari tinko eusteagatik eta gaur hemen egoteagatik. Con el entrañable sonido de la txalaparta. Como sabéis, homenajeamos hoy a personas que han fallecido en el transcurso de estos 20 años, a personas que colaboraron activamente en defensa de la verdad en este lamentable asunto. Nos referimos a Enrique Kenner, José Luis Álvarez Enparantza, Txillardegi, Emilio Illarregui, Iñaki Aldecoa, José Ignacio Vegas Aramburu, Gontzal Fontaneda y José Antonio Villar. También homenajeamos hoy a los exdirectores del yacimiento Eliseo Gil e Idoia Filloy, a los que afortunadamente tenemos entre nosotros después de haber soportado con gran dignidad estos 20 penosos años. Vaya para todos ellos y ellas un sentido aplauso. Txalo bero bat guztientzat. Bati, oroigarri bat emango zaio. Motibo desberdinengatik, ezin izan dira etorri Txillardegiren, Emilio Illarregiren eta Gontzal Fontanedaren familiartekoak. Baina beste guztiak hemen daude. Lehenengo, etorri dadila eta, berba batzuk egin nahi baldin baditu ere, libre da. Enrique Kennerren anai Gorka. Aupa, hi. Egun on, Txari, Enriqueren alargunarekin eta Iruri bere alabarekin gaude. Ez dakit hitzai utziko diodan. Ez nekien hitz egin behar nuenik. Bakarrik esatea, nik Enrikerekin hitz egin nuen hontaz, eta beti defendatu nuen berak bezala, azkenean egia nahi baldin badugu, egia bilatu behar dugu. Egiaren bila joan behar dugu. Ezin dugu egiari buruz hitz egin, egiaren bila ez bagoaz. Egiari buruz ez badugu lan egiten, ezta? Beraz hori lehenengo gauza. Eta gero, bakarrik badaukat esateko, eskertu behar dela bai, aztarnategia aurrera eramaten, lan egin zutenei, eta baita ere urte hauetan zehar gauza honen alde lan egin duten guztiei. Garai hauetan asko hitz egiten da, eta berez ni hortan ere ari naiz lanean, Gasteizera etorriko naiz datorren kantatzen hain zuzen ere horri buruz. Badugu, behar bada, Luis Mari Mujikak esaten zuen bezala, gerra batetik gatoz, gerra batera goaz, eta badugula beti, izan dugu beti euskaldunok, euskal herritarrok, halako, sentimendu bat gure nortasuna, defendatu behar dugula, ezta? Eta nortasuna era askotariko nortasuna da noski, baino baita ere erromatarra, erromatarren aztarna hemen dago. Eta, Patxi Zabaletak esan zuen bezala, erromatarrek jakin zuten euskaldunen iraun nahia, eta godoek idatzi askatasun ezikaitza, badakizue godoak erraiten zuten beti, domo y baskones, hurrengoak domo y baskones, beraz horregatik badakigu inoiz ez zutela menderatu, ezta? Godoek idatzi askatasun ezikaitza. Araben jainko indarrak Ebron geratu zuten, eta Carlos Handiaren Europako orreagan Arrano Beltzaren erreinua galtatu zen, eta gu oraino hemen gaude, hemen gara mintzatzen. Beraz, hori esan nahi nuen, esate baterako hori daukagula gure herriaren, mendeetan zehar gure herriaren halako, berezitasuna, alegia iraun nahia, eta iraun nahia horretan beti arerioak izaten dira. Beste batzuengatik izango balitz, Irulegiko eskua ez zuen existituko. Eta karlistadak izan ziren ez dakit halako gerra estraño batzuk. Zumalakarregi ez omen zuen, asmatu, esate baterako, Euskal Herri Federatua, eta horren aztarna aurkitu egin da. Beraz, aztarna horiek aurkitu eta zaintzen, eta batez ere gure memoria zaintzen duten horiei guztiei, gure omenaldia, gure eskerrena, eskerrena barkatu, eta jarraitu zazute lanean. Eskerrik asko. Bai. Oraintxe, bai, bai. Bueno, ni naiz, ba, bai. Itxarra. Bai, bai. Hurrengoa, Iñaki Aldekoaren, emazte, Mapi Alonso, uste dut hemen dagoela baita, aurrera. Bakarrik eskerrik asko da aurrera boli. Hurrengoa, Javier Vegas Aranbururen, semea, ez dakit etorri dan, Javier Vegas, ah, bai. Que, sin más, voy a ser harto breve, ¿no? Mi padre se ganaba el dinero en Mercedes y se lo gastaba en causas como esta. Por eso siempre fue libre para opinar lo que le salió de las narices. Sin más. Jose Antonio Villarren, badakit bere lau seme-alabak hemen daudela, ba, etorri danok eta gainera baita Ba, ni ere oso motz, eskerrak eman familia partez, eta bide batez, omenaldi hau, luzatu zuen egiaren bila edo lanean, egiaren, egi honen bila zaudetenoi. Besterik gabe, eskerrik asko eta sin más, ya está. Bueno, zuzendariei ere emango jakue zerbait. Eliseo Gil eta Idoia Filloy biok batera etorri. Gracias a todos. En aquellos días que encontramos aquel maravilloso material grabado por las propias personas que habitaron en el yacimiento hace unos 2000 años, sabíamos que estábamos ante un hallazgo extraordinario. Vivimos unos días de euforia colectiva muy positivos y poco podíamos imaginar lo que vendría después, ¿no? En que se aunaron una serie de intereses perversos que en connivencia con las instituciones y difundidos por los medios de comunicación empezaron a sembrar las dudas sobre el material para acabar terminando diciendo que era un material falso, sin prueba alguna y sin investigación alguna. Aquellos primeros días fueron, de la misma manera que los otros fueron muy emocionantes, estos fueron todo lo contrario, unos días surrealistas, parecía que estábamos solos ante el mundo luchando contra una maquinaria imposible de detener, pero pronto empezaron a surgir voces inteligentes y discordantes que, analizando los argumentos que se habían esgrimido supuestamente para soportar la afirmación de falsedad, empezaron a plantearse, a cuestionar la versión oficial y a posicionarse públicamente. Y en ese momento ya a nosotros fue emocional y personalmente un momento de cambio, porque vimos que no estábamos solos en la pelea, ¿no? Muchas de esas personas emitieron además informes que, bueno, todos sabemos lo que implica exponerse públicamente ante la maquinaria en contra de la administración, y en definitiva poco a poco se fueron sumando más personas que en definitiva lo que se pedía, lo que se sigue pidiendo es que haya una investigación científica de los hallazgos, ¿no? Todo el mundo que me conoce sabe que nunca he dudado de su autenticidad y principalmente por tres razones. La primera de ellas porque para nosotros... Estoy muy nerviosa, perdón. Aupa, Idoia. Aupa, aupa, venga. Un material arqueológico que localizamos en estratos intactos de época romana en distintos puntos del yacimiento y nadie ha demostrado que esto no fuera así. En segundo lugar, porque nada en el contenido de los grafitos es imposible en época romana. Y en tercer lugar, porque no hay prueba analítica ni física alguna que haya demostrado su falsedad. Por lo tanto, yo quiero ser optimista y esperar que en un futuro se puedan hacer esas analíticas y la verdad salga adelante. Lo único que espero es que podamos vivirlo para ver. Y también están presentes aquellos que ya no están y a los que hoy homenajeamos y desde luego, vamos, nuestro cariño de todo corazón. Muchas gracias. Esan behar da, Idoia lehenengo aldiz etorri dala, ba, ez dakit joan dan 15 o desde ¿Cuántos años, Idoia, que no habías venido? Gaur. Pues eso. 18. Que 20 ya. Atzerakada ematen ziolako lekuak, normala dan bezala. Eliseo. Eliseo. Ba, mila esker. Mira qué paradoja, que os voy a hablar en castellano. Tiene narices la cosa. Bueno, ante todo, Se le agradece. Un agradecimiento de la historia. inmenso, inmenso, inmenso a toda la gente que estáis aquí, a toda la gente que ha tenido dudas, a toda la gente que ha tenido criterio, a toda la gente que ha apoyado y, por supuesto, a los que no están con nosotros, que más allá de los descubrimientos, más allá de la importancia que pueda tener todo esto, pues los llevamos para siempre en el corazón. Bueno, deciros que pues las circunstancias, la verdad es que son un poco chocantes. Esta celebración es tremendamente pertinente en el sentido de recordar a los que no están con nosotros y agradecer a todas las personas que nos han apoyado y que nos apoyan, pero por otra parte, pues no deja de ser también una situación muy tragicómica, ¿no? En lo personal, cada uno vive las cosas como las siente, ¿no? Yo, para mí, las circunstancias me han convertido, pues, en una caricatura de lo que fui. Entonces, esto es lo que me ha tocado y habrá que dar juego en este nuevo personaje. Algunas cosas se han deslizado, importantes, yo creo, en las palabras que nos han precedido, y más allá de la ciencia que nos acabará por hacer libres, de los hallazgos, evidentemente, Irulegi, las estelas de las tierras altas de Soria, poco a poco veremos cómo la investigación, la verdad, la realidad arqueológica, pues irá buscando camino. Pero más allá de todo eso, está claro que por otra parte hay un relato y nosotros necesitamos el nuestro. Estas piezas en sí deben de ser muy importantes, porque mira tú, a dónde nos han llevado y cómo han sido tratadas. Así que hay que buscarles también su relato. Sin más. Mila esker. Bisita gidatuari ekingo diogu. Bi talde egingo dira, batetik euskerazkoa, eta euskerazkoa Josetxo Mendiak, hemengo gidaria ofiziala esango dugu, egingo du, eta erderazkoa berriz, Eliseo Gilek eta bion artean egingo dugu. Beraz, bi talde egin, gero gogoratu behar da, ordu bietan, hau, ia kanpoan egon behar dugula, laurretan, zehatz samarrak izan behar dugu, ze funtzionarioak, badakigu zela funtzionatzen duten, eta orduan, itxi egiten dute zera. Eta, zera, bazkaria, bazkaltzen geratzen zaretenok, Olabarri, Olabarre deitzen ditu, dago hemendik 7 kilometro eta erdira, Langraizti pasatu behar da, baten batek ez baldin badakizue, gero ekarri ditugu zer batzuk, mapa txiki batzuk, neri eskatu duteran ero, baina, ba hori, jakin, Olabarri, Olabarre, dala zera, lekua. Eta besterik ez, ba, ja, gozatu. Sí,.